Bigarren zati honetan, magazinaren bigarren bloke honetan, gaur ez dugu elkarrizketarik izango, bai ordea ipuin bat edo bizipen baten kontakizunea. Goazen! Gabonak iristen ari dira, baita Iruña herrira ere Olentzero gertu dago eta beraren inguruko kontakizun bat ekartzen dizuegu Josu Mendiaren eskutik. Arratsaldeon. Arratsaldeon. Orduan ipuintxo bat kontatuko diguzu. Bai, horrela da. Nahi duzunean. Amonarekin egon nintzen egun batean gogoratzen dut orain. Txikia nintzen aizpa bat nuen eta egun batean aizpat esan zidan Olentzeroa ez zen existitzen. Eta niretzat bomba handi bat zen, eta Amonaren etxera joan behar nuen, hartu nuen nire txerrindula, eta hirian zehar, zuzen, Amonaren etxera joan nintzen. Iritsi nintzenean, berak ja bere pasta bereziak prestatuta zituen, eta jaten nituen bitartean, kontatu nion bomba hori. Olentzero ez da existitzen, tontakiri bat da. Ez duzu kasu egin behar. Orain hartu zure berokia eta joango gara denda batera eta ikusiko du eta jarrituko dugu gure bidea, ikusiko duzu. Amona, ez dut bokatu, orain nire bigarren pasta, oso onak dira, kanelasko pastak dira, munduko hoberenak eta joan behar dut, bai, hala. Kotxe hartu zuen eta joan ginen herrian zegoen denda bakar batera. Herriaren izena zen Elkar eta ara joan ginen, Amona eta biok. Ni 8 urteko neska nintzen eta lerro handi bat zegoen, lerroan geratu ginen, Amonak hartu zuen 10 euroko biletea eta esan zidan, ni joango naiz, kotxean egongo naiz, eta erosi behar duzu zerbait behar duen norbaiti. Zu pentsatu behar duzu. Eta ni bakarrik geratu nintzen, inoiz ez nuen egin erosketak nire kabuz. Amarekin bai, baina ni bakarrik, inoiz. Eta hasi nintzen buruan bueltak emanez, lagunak, familiak, Elizara joaten ziren personak, eta dena pikutara botatzeko nengoenean, bapatean, nire buruan agertu zen Mikel Izkieta. Mikel Izkieta klasean nire ezkerrean dago, eta nik badakit berokia ez daukala. Zeren eta atsedenaldietan berak ez da joaten patiora neguan. Eta amak amak beti esaten ohar bat idazten zuen eta irakasleak oharra irakurtzen duen eta Mikel beti geratzen zen barruan eta gu kanpora. Bueno, ni lerroan nengoen eta nire biletea hartu nuen indar handiarekin eta jada aurrera joan nintzen. Aukeratu nuen beroki gorri bat eta txanoarekin. Bai. Mostradorearen gana joan nintzen eta mostradorearen atxean emakume atxekin bat zegoen eta berak esan zidan, opari bat lagun batentzat? Eta ni lotxa esan nion, nire klasean badago Mikelentzat da. Kide bada, klasekidea da, ez dauka berokirik eta berarentzat egongo da. Berak zerbizariak poltsa batean sartu zuen eta ni nire poltsarekin atera nintzen Amonaren gana. Amonak etxean bildu zuen opariak egiteko paperekin eta oso ongi apaindu zuen eta hartu zuen berokia eta atera erori zen berokitik etiketa txiki bat. Amonak hartu zuen eta bere Biblian sartu zuen. Eta ongi lotuta eta ongi prestatuta joan nintzen Mikelen etxera. Ilunpean geunden,
iritsi ginen, bidean Amonak esan zidan, Olentxerari gustatzen zaizkio sekretuak, ez dituzu kontatu behar horrelako gauzak. Eta iritsi ginenean, Mikelen etxearen aurrean, esiaren azpian eskutatu ginen Amona eta biok. Eta Amonak eskuarekin kolpe txiki bat eman zidan bizkarrean, eta aurrera Olentxero, zu hemendik aurrera Olentxeroaren laguntzailea izango zera. Eta ni taupada handierekin nire bihotzean, eskailerak igo nuen, eta utzi nuen nire berokia Mikelen atearen aurrean. Eta berehala korrika egin nuen, eta esiaren atzean Amonarekin geratu nintzen. Zirrara handia nuen. Eta orain, Amonak jarri zuen paketean Olentxerok Mikelentzat, Olentxero oparia da. Eta gero, orain dela 50 urte, horrelako zirrara sentitu nuen, eta orain jarraitzen nuen zirrara sentitzen. Eta ja, garai hartan ere, berriro entzun nuen Olentxera ez zen existitzen, baina ni ja esan nuen, erantzun nien Amonak erantzun zidan bezala, ez de tontakeri hutsa dela. Amona hil zen, bere Biblia hartu nuen, eta Bibliaren barruan agertzen zen etiketa txiki bat, eta han agertzen zen prezioa, eta prezioa zen 19,95 euro. Eta ni bakarrik, 10 euro eman nuen. Eta hau da, dena, bukatu da ipuina. Orduan, neskatxo baten, bizipena. Eso, neskatxoen bizipena, eta bizi osorako badauka bere bihotzean horrelako rekuerdoa. Bai, Olentxeroren opari bat eta Olentxero ezagutu zuen neskatxo bat. Bai. Askotan esaten da, zu gozatzeko, besteak gozatu behar dute zure hitzekin. Horrekin geldituko gara. Hori da. Eskerrik asko Josu etortzeagatik eta kontakizun polita hau ekartzeagatik. Ni uste nuen ez nuela kontatu behar, baina azkenean kontatu behar nuen eta kontatu dut ongi ikasita gabe, ongi ez eta egon gabe. Azkenean beste baten bizipena denez ez, bai. Esan dakoa, hurrengora arte eta gabon onak pasa. Baita zuek ere. Gero arte. Agur. Bukatuko dugu gaurko saioa, eskerrik asko hor egoteagatik eta bihar arte. Saio hau Nafarroako Gobernuak diruz lagundu du.